Kaixo danoi, ongi etorri Joko Ona podcastera, bigarren denboraldia da, bai, iritsi da, bigarren denboraldia, pixkate tarratu dugu, baina heldu gara, eta oso gogotsu gainera, beste txoko batean, antzekoa da, baina diferentea da, eta diferentea izango da bigarren denboraldi hau. Oiko aurpegi ezagunak hemen izango bitugu, baina nobedade askorekin gatoz. Orduan, hemen txegaratzen bazara, ikusi izango duzu edo, entzun izango duzu, zentzuk dien gure nobedadiak. Baina esan dakoa, betiko aurpegiak hemen txedaz, eta eurak aurkeztuko bitut. Hola, Salvador. Kaixo. Kaixo, Loren Ekane Bilela baitia. Nepa. Hola, neskak. Bueno, hemen gaz. Eta ohitura txarrak ez galtzeko. Ainhoa Vitoria. Egia da. Zer modu zase. Oso ondo, barriro zuaz hemen. Uste ginen igual ez dala egongo, bigarrenik, eta hemen txegaz. Hemen gaude, Ez da txarra, Eta gainera hobekuntzekin, Bai, hobekuntzak, hori da, egia da, berritasunak eta hobekuntzak izango ditugulako, kolaboratzaile bat izango dugulako hemen astero, gero izango dugu nordan, eta gonbidatu bat. Astero, gai bati buruz hitz egingo dugu, eta gonbidatu bat izango dugu. Kareta, lehengo? Kareta. Venga, kareta. Joko Ona. Ainhoa Vitoria, Olat Salvador eta Loren Ekane Bilela baitia. Eta gure lehendabiziko gaia, nire ustez bada gai garrantzitsu bat, feminismoaz hitz egiten dugulako normalien Joko Onan, zeharka igual, baina hola izaten da, ezta? Eta feminismoak badauke zerbait, mugarri bat izango dana, nire ustez aizpatasuna, ezta? Ze garrantzitsua dan, #sororidadea. Hori da. Oso garrantzitsua da. Zuek nola bizi izan duzu aizpatasuna musika munduan, zelan ikusten duzue? Jorratzen da, lantzen duzue? Saiatzen gara, ez da. Eta uste dute musika munduen justo hain gizonezko mundu izen da batez beba beharrezkoa dela, aizpatasuna. Akauen askotan igual konpetitzen edo gauzela emoten dugu, ez da? Eta hori alde batera itxi eta gure artean laguntzea oso polite da. Bai, nik usteet batzutan era naturalean ere ateratzen zaizula ja ikusita igual jaialdi batean zaudela eta guztira igual launeska topatzen dituzu esatezu, ostra, zu ere bai, haupa, hemen gaude 60 mutiekin. Bai, nik usteet bai era naturalean eta bai bilatuan, nik behintzat bai sentitu detela badagola musikan sororidadea handia. Eta momentu honetan, euskal musika uniberso honetan, neska asko gabiz ikusten, ezta? Sentitzen duzue babesa, elkarri babesa aldaketa egonda, igual lehiakortasun gehiago zagoen, oin ez dakit, nola ikusten duzue momentu honetan? Nik bai ikusi dut aldaketa bat. Igual, talegaz hasi nintzenetik ona bai, azken urteotan. Bai ikusi dut igual, ni baino gaztea bat direnak, askoz be konstientago direla honi buruz. Eta aizpatasun hori gero eta gehiago bigertan dut. Gero eta emakume gehiago be ikusten dugu zelako musika munduan rol desberdinetan, ezta? Eta horrek belaguntzen dugu. Gure espazioa hartzen hasi garalako, eta orduen baia esaraizetan normalean igual zu edo beste bat bi bakarrik festival bateko neska bakarrak, orduen ja gero eta gehiago gauzun ez be, ohitura be hartzen da danok ikusten dugu emakumeak, orduen ez dakit horrek be lagundu dugu asko. Eta gure artean, niri behilu zinoiten dozt, beste neska batzuk ikusten dute zenean, orduen, gure dute joan bera ezagutzen, eta gero bazkaldu alba dugu batera, superguai, eta ikusi besteok zer iten deren, eta igual musikalki oso desberdinak izen da be, gure artean ezagutu, eta batera kasu bat edo sentitzen duzu, alkarri, babes hori edo elkartasun hori. Bai, gainera, nik uste musikaren inguruan gabiltzanok, badakigula zer dagoen, badakigula ze gauza dauden horren atzean, eta horrek berak ja elkartzen zaitu pila bat, eta gero ja, emakume izan da, eta baita, konpartitzen dituzula, bibentzia asko, gehienak, bai, kuestionamendu aldetik igual, hemen hitzein dugun iruzurgiaren sindromeatik, bai, jasan dituzun komentariongatik, eta batean hori musikalki igual, beste leku batean dagoen pertsona bat izan da ere, konektatzen duzu, bibentzietan eta asko. Bai, ze badakizu zer pasaiakon, ze badakizu más o menos zuri pastainatzuna egunero pasako jakola berari be. Bai, eta horrek batera ziten da. Beira, hemen
tokitxo bat daukegunez honi buruz hitz egiteko, ekarri dugu gonbidatu bat, oso berezia dana. Danok ezagutzen duzue, musikaria da, telebista aurkezlea da, aktorea ere, bai, izan da, aktore lanetan ikusi dugu, mila saltzatan ibiltzen da, eta danok ezagutzen duzuenez, ez dut aurkezpenik egingo. Zurini Hidalgo, torri! Ez gaz asko hemen, baina, txalo batzuk eta babesa sentitu da. Aber sentitzen duzun. Ze moduz az? Seguro, baiet. Ondo, hemen super gustora. Aizpatasuna zetze egiteko, zuk, ja urte asko dara matzazu, musika munduan, eta lanian, eta zure Instagrama ikusita, zure sare sozialak ikusita ikusten da lanketa bat egin dozula, ez da? Eta ez dakit zuk nola bizi izan dozun ibilbide honetan aizpatasuna. Banetzako egon da argita garbi hasiera bat, eta batez ere kontzientzia hartzen dezun momentutik, ez? Nola bizi ditugun gure artean harremanek, eta batez ere hasi egintzarenean eta hezi egintza dituztenean pentsatuz ondokoa dala, izan batzarela ondokoa baino hobea, izan batzarela ondokoa baino ederragoa, eta mierda hori guztia jan degula ohartzen zarenean, ez, eta nola bizituzun harreman horiek nundikan, eta hor esaten dezunean, hasi behar naiz lanen eta hainbat gauza deserekitzen ze hau ez da bidea. Argita garbi, ez? Ez que konparaketak dire, txarra nahi duguna, eta oitzute gauz konparatzera guk iten dugu gure buruegaz, baina eske bestok iten gaitzuelako, bai. Eta emakume izan da musikan, batez be, konparatzen dugu, talde hau, beste talde horregaz, bakarrik neskato bat hauelako, eta igual ez teko zerikusirik musikaliki, baina, una banda donde hay una chica, orden, eta honetan be bai, eta ja konparatzen, eta zein dan polita hoa bietatik, zeinek iten dugu hobeto, eta horrek minduiten gaitzu asko, autodestruktiboa da, total. Gainera sare sozialek hasta gaur egun ondio betxarra, oso expuesta gauz, ez da? Olako gauzekaz. Baina hor askotan gertatzen da, lanketa guk geuk inbiar dugula, ez da? Gizarteak emuten dago ez dauela aldaketa hori ikusten edo gizarteak orokorrean, ez? Edo heteropatriarkatuak, suposatzen dut. Igual hori dala problema, ez da? Baina gu gauze, gurpi horretan sartuta, eta konturatzen zara, ostras, zer nabil ikusten, zer nabil pentsatzen, zer nabil sentitzen, konparaketan sartutan hau, eta txarto sentitzen az, eta lanketa zuk zeuken behar izan dozu. Nik uste dagoela bi lanketa modu daudela, ez? Batetik pertsonala, eta gero ustet lanketa hori bebai askoz ere errazagoa dela, hau konpartitzen dezunean, eta ikusten dezunean, bestek bebai hola bizi dutela, bestek bebai zabor eta mierda hori guztia barruan dutela, eta diozula, guazen elkarrekin zerbait berria eraikitzea, eta lehen lorek aipatu duen bezala, ez? Nola geroz eta emakume gehiago ikusten ditugun gure espazioa den hori, ematen du ez, espazioak okupatu behar ditu, espazio horiek bat, gureak dira, baina ez bakarrik hartzea gure espazio, baizik eta espazio hori bebai eraldatzea, ze nundik sortu da espazio hori, eta ze espazio mota da hori, igual ez dugu nahi espazio horretan egon, edo nik askotan kuestionatu dut hori, en plan, hoi musikara itzuli, baina nora hor ez dut egon nahi. Edo hor egoten baldin manaiz nahi eraldatu eta beste espazio seguruago bat sortu. Ez? Orduan, hor dago el melón. Egia da, meloitzarra da. Eta, baina hor badau aukera bat, bai, ez? Igual hola ikusi behar da, ez? Arazo bat ikusi beharrian aukera bestela. Zuk adibidez holat, Mauriziak ez da horril, proiektua martxan jarri zinun Ineso Sinaga eta Lorea Ergaratekin batera, hori bada eraldatzeko modu bat, ez? Proiektu hori. Bai, bada, eta nabaritzen da dinamiketan, batean giro aldatzen da, lan egiteko era aldatzen da, askoz gehiago begiratzen diegu beharrei, zaintza nire ustez beste proiektu batzutan baino bermatuago dago, konpartitzen dugu espazio bat oso seguroa guztiontzat, eta nik ikuditua proiektutan euki ditut espazio seguruak, baina ez horrela. Eta izan da nire lehengo proiektu ez mixtoa, eta Itziar Garalutze dago baita argiteknikari bezala, eta hori azkenean da, nik horrik hasi dut lan egiteko beste era batzuk daudela. Eta, egia esan, kontzertu baterako sortu genuen, lehendik egin zituzten gauza gehiago, baina espreski feministaldirako prestatu genuen emanaldi bat, eta, orain badirudi gehiago ingo ditugula.
Bueno, hori ona da. Bai. Albiste ona. Lore, zuk kolaborazioa asko egin dituzu, ze igual kolaborazioak be garrantzitsuak dira, ez? Aizpatasun hori eta lortzeko, bueno, De La Porterekin batera Titanas diskoan parte hartu zinuten Krisek eta zuk. Oin be, De La Portek zuen kantu bat moldatu da. Orduan, eurek be Titanas diskoa hortarako egizabien, ez da? Bai, gonzan. Hori proposatu eskuenean, claro, nik ez nagoen ezagutzen, esan behar dut, De La Porte ez nagoen ezagutzen. Hasi nintzen entzute, da ino, eta berau, totalmente desberdine da, oza, ez teko zer ikusirik nik iten duten agaz. Eta proposatu eskuen, Krisek eta nik iteko, ez da, neskak. Krisek kanteu eta nik bajo egio. Eta, karo, hain desberdina izen da. Gara entzuneuen abestietak, lehenengo entzuneuen ez zaten larrei guzteu berez. Eta orduan dinot, hain desberdine da. Igual, nio ez nau bat, zera, bale, benga ingot. Eta, izen baziren, dana mutilek, igual pentsako neuke, ganera, ez dut ez ezagutzen, ez hori beste pertsonalki ez neuzen ezagutzen. Mutiek imagino direla. Eta igual jongo nazorra, me toman palpito de un sereno, venga, toka esto que no tiz ni puteria, ze batzutan bastan hori. Emoten dereia, pentsetan dereia, zuzenean, ez tekotela iderik berez. Orduen, jakinden, ez dut ezen ez ere ezagutzen, jakinden eskatu bat dauela, pentsan hauen, bueno, behintzet, hori ez jate pasako. Orduan, joango naz, eta bintzat igual gusture sentiduko naz, hori ez zingo. Gero igual, da pertsona petarda bat, edo pertsona txarra, lo que sea, baina, bintzat dakizun eskato bat egonda, harrera ona eukiko zule. Eta horrek, igual, ausartzeko zer hori be, bizitasun hori emotentzu. Eta horren esan, venga, joango naz, ganera konta ustien Titanas proiektu osoa, eta Krisek, venga, Lore, anima, beti nauni kolaborak eta, klaro, normalean besteko izetan da errazena. Eta joan nintzen, eta super amor, bai, bidiren, eskatu da mutil bet, biek super guai, eta izen zen super politxe, eta hain desberdin izen da, super ondo pasan euen, bai joten, gero eurek azberbetan, eta gaur egun gero, joan hasi eurek ikusten kontzertu batera, una kaina meten, guapísimo da, guapísimo da, eta guztiak pilo bat, eta gaur egun kontaktu mantentzen dut. Eta hori izen da, emakume bat egotea itxiko. Estantzean igual ez neuke ingo, Hori, ostras, garrantzitsua da, Zure kasuan zuke Somos Enraizadas proiektua martxan jarri zinun, hau bada, ostras, aizpatasuna lantzeko proiekturik garrantzitsuena zuretako suposatzen dut. Askotan esaten da, bai, bilatzen ditugula edo sortzen ditugula beharrezkoak ditugun espazioak, ez da? Edo, bueno, en fin. Nik bai, behar nun, hor konfinamenduan, dana geratu zanean eta pentsatzeko, lasai pentsatzeko eta osnartzeko denbora aukinunean, aspaldin egia esan banun gogoa, alako zerbait sortzeko, baino ikusten nun nahiko utopikoa, ez? Zein momentutan sortuko alako zeo zer, lanarekin, taldearekin, ezin dut, ez? Eta geratu ginen, dana geratu zen, da hori ikusi nun aukera bat, eta esan nun, bai, hau da nere momentua. Mundu guztiak esan zian zorautan nengoela, en plan, baina nora jarriko ez hau martz, bai, osea, banoa. Eta egia san hasiera batean enun inungo proiekziorik, enekin zegertatu bartzen, erasmoa zan akelarre bat egitea hobi, eta ia zeirtengoan hemendik, eta hain naiz ikasten, osea, oin da momentua ez detena proiektu askatu nahi, eta jarraitzen dugu ez, elikatzen, eta jarraitzen du proiektua berak haunditzen eta azten ez, eta bueno, azten, Maldibetaraino fazari, Bai. Gero bai dago ze proposamenak etortzen dira, eta zu diozu, barkatu, zer, nora? Bai, pues ondo etortzen zai, bai, aurrea. Orduan bai, hau netzako izaten ari da, bueno, pasada. Gainera hor, neska ezberdinak izango zarien, oso diferentiak izango zarien, zuen artean, nola... Bai, bakoitza dator bere motxila, pisutsuagoa edo harinagoa dana, bere bizipenekin, bere bakoitza dan bezalakoa, ez? Eta guai dago, talde baina hitz batean batzea, eta bueno, esperientzia hori bizitzea, ez? Espazio seguru batean, epairik gabekoa, eta non etengabe ari zaren empatia lantzen, eta etengabe ari zara batekin hitz egiten, eta ikusten zea, osea, begitara begiratzen duzu, eta ikusten zea, ez? Islatuta bestean, eta hartzen dugu denbora
lanketa potente bat egiteko, eta hor nik uste nahiko klik desente Eta zure burua ezagutzeko baita igual. Bai. Eta, nik bebai ikaste detena, osea, pasadia 100 emakume baino gehiago, osea, emakume zoragarriak, eta, bai, eskeda, bai, netzako ointxe bertan, asko betetzen hauen proiektua, ze ikusten dut, gainontzekoa bebai betetzeko zerbait dela, ez? Eta netzako hori da, lo mas. Alata be, badau estigma bat, aizpatasunan kasuan, sama bilakatu leikena, Nerea Perez de las Heras kasetariak Netflixentzako inako manifestu batian, berak zeteo feminitatea hitz egiten danian, femeninotasuna, edo femeninotasuna ipatzen dugunean, ez dala unibertsala, femeninoa dala. Igual kasu honetan bada, emakumeei eskainitako proiektu bat, baina kasu askotan emakumeek sortzen da bien proiektu bat ez dauke zertan emakumeei eskainitako proiektu bat izen, ez? Eta orduen, Nerea Perez de las Herasek esaten dau, eta oso adibide visuala iruditzen jat, imaginatu telesail batian 3 gizon ikusten ditugula banku bat lapurtzeko prest. Eta orduan, mundu guztiak ikusiko dau, lapurreta baten historia kontatuko dauen telesail bat dela. Baina 3 gizon horiek kentzen baditugu eta 3 emakume jartzen baditugu euren ordez, gizarteak beste modu baten ikusiko leuke emakumentzako produktu badala. Hori ondion ez da aldatu. Zuek hori ikusi dozue, zuen musikakin, zuen proiektuekin, hau neskentzako da. Hau, kasu honetan, Joko Ona, jende askok pentsatuko dau, badala neskentzako. Nik entzun dut, pertsona batek esan estan, eske niri abeslari emakumeateko zen taldeak ez jataz guztetan. Wow, bueno, ez, baina, eta nik dinot, vale, osea, bat berez, ez dau bat, osea, ez tozu zentzun munduko talde guztiek abeslari emakumeak zenbat eta zenbat musika mota desberdinetan, osea, corta el rollo. Misoginia badau hor. Corta el rollo. Esteko argumento hori, ez da argumento bat berez. Gero, dakit, esamarren ez dakit pasazaizuen, seguro bai ez. Ziklo asko programatzen dira musika kontzertu desberdinez osatuta, eta igual jartzen da titulo bezala en plan, las mujeres en los escenarios, olako izenburuekin esatezula. Pero si hay más hombres que mujeres. Yeah. O sea, es un lavado de cara. Zure burua utzi dezu evidentzian, ze hor pentsatzen naizeana da, emakumeak sartuko ditut horrela, programatuko bazenu. Txipori euki gabe, ez zenuke jarriko hori horrela. Eta gero gertatzen da, duela gutxi gertatu zen, rap jaialdi bat, imaginatu, 30 rapero kartelean denak gizonak zian, eta hor, jende hasi zen esaten, hau da rap masculino, hau da rap masculino, un festival de rap masculino. Esan, masculino, itza. Sartuko bazenitu, bost emakume, esango zenuke dela rap femenino. Bai. Eta gero aipatu dezunaren arira bebai, begira da, ez? Nondik begiratzen dugu, ze begira da unibertsal, jarri dezun adibide horretan, ez? Nondik begiratzen ditugun ikusten ditugun guztiak, ez? Osa, hondi dagoela begirada bat, eta horbe bai kuestionatu behar degulan, nondik ari garen begiratzen. Bai, begirada femeninoa da neskentzako bakarrik, ez? Eta begirada femeninoa universala izan lehik, pelikula bebai de akziozko pelikula protagonista neskatoa danean, ostia, kosteu itinako jenteari ikustea, oza, mutieri kosteu itinak ikustea, Tom Cruise bada, guai, baina Scarlett Johansson bada, pues, seguro que es demasiado femenino para mí. Neskentzako pelikula. Bai. Hola ikusten dugu. Bai. Gero bada salbuespenak eta eskerrak. Netflixek badauke Sex Education telesaia. Guk aipatu izan dugu, ez da? Joko Onan aipatu izan dugu. Edo bintzet gure artean bai, ez da edo gure artean ez dakit bai. Eta badau estena bat, uste dut, danok dauketzuela, zuk ikusi duzu? Bai, ikusi dut, bai. Badau irudi bat, nire ustez oso esakuratsua dana, Amy protagonistetako bat, pixka traumatitzatuta dau, autobusien gizon batek, erabaki zauelako, bere aurrian masturbatzea, eta, eraso hori jasan ostian, ez da unai autobusian igo, eta orduan kontatzen dutze, bere eskolako neska kuadria bati. Ez diela bere lagunak danak,
hori gainera garrantzitsua Bai, da, hori batzuk garrantzitsua, lagunak die, bai. beste batzuk ez, baina, bueno, azten die, euren beldurrak eta kontatzen, eta nola, danak elkartzen dien eta autobusera igoten dien berari eimiri laguntzeko, eta danak autobuseko azken filan jartzen die, eta irudia da oso indartsua, ez da? Bai. Batez ere Gainera horregatik. ez da euren autobus geltokie. Osea, bakarrik da eimina. Hori Eta da. egun horretan joaten dire, beran Danak autobus parada. geltokire, laguntzeko Egia. eskolara joaten batera. Bai. Osea, Eta eskola nik uste institutu. hor dagoela gakoa, ez? Aizpatasunaren gakoa. Osea, aizpatasunak ez du esan nahi danak lagunak izan behar garenik. Zuk lehen esan dezuna, ez? Pues igual petarda bada, edo igual nerekin, pues igual ez ditugu Ez da zea batzuk feelinga, konpartitzen, bai. baina gero, osea, konstiente izatea elkarrekin gaudela borroka batean, da ze borroka dan hori, Bai. eta hor esatea, bale, neskak, osea, oin bai, eske, claro, osea, elkartu behar gea. Osa, hemen ari gara zapalkuntza bat jasotzen danak, ez? Eta hemen pina egin behar dugu. Eta, askotan ematen du bai, eta Ez gara- kaina danak sartu lagunak zaio, gara, eta claro, ez ja, dakit ja, ja, zer da, jiji. A ber, ez da hori, osea, ez da el corro la patata, esan nahi dut, ez? Ja. Baino bai, bai empatia bat eukiko etela zurekin, eta bai, osea, eta ondoan eukiko nauzula, behar duzun guztirako, por supuesto. Eta horren kontzientzia hartzea, ez? Uste dut hori importantea dela. Bai, oso importantea. Asari Bibang, monologistako badauke negros, no hay negros en el Tíbet izeneko podcasta oso interesgarria, podcast hori, eta Asari Bibangek berak, gonbidatuetako bat neska bazan, bi mutil eta Asari, ez, neska, eta gonbidatua neska. Eta Asarik berak esate zauen, nik oindala 2 urte eneuke proposatuko neska hau gurera ekartzea, pentsauko naukelako ni baino hobia dala, nik baino beto ingo dauela, eta horrek beldurtzen hau. Eta orduan ez dut nahi. Eta gainera, barkatu, gainera uste garrantzitsua dela esatea direla bi neska beltz. Hori da, Ze egia da. askotan, beltzak, kupo emakumeak bezala, eta emakume beltzak ja, pues, are gehiago, ez? Hori da. Kupo zehatz bate bete bar da, eta jartzen duzu, baina bat bakarrik sartzen denaren Bai, sentsazio hori, neska ez? txurien kasuan, hola bada, neska beltzek gehiago, ez? Bakarra izan bidau, kolore puntu hori emateko, hola esaten zie. Beraiek gainera, horrela ez? esaten dute, Hola bueno, esan esaten dute, dietelako, claro. bai, hori da, esan dutzielako, orduan. Ze garrantzitsua dan bebai guk hori lanketa hori eitia, zuk lehen esaten zinuna. Zuek zuen bizi erritmo honetan, ez dakite nola ikusten duzuen adibiderik lan zuen lagunen artean, edo sentitu duzue aizpatasuna norbaitekin ez zinutena espero, edo badukitzu lan zerbait esatu duzuena, ostras, hau da aizpatasuna eta hemen sentitu nik babes hori. Ez dakit okurretan jatzuen zuei. Ez que aizpatasuna sentidu izen dut askotan, geuse txikiekaz beba, edo zein txorra dagaz. A ber, nik bizimodu naukiot, orduen geuse gogorrak eziatez paseu. Orduan ez dut behar izen berez laguntzin hori, baina txorra da, eta nik usten dut nik aizpatasuna egunero edo zein geusetan emakumeen artean. Nire lagunekaz edo familiakoakaz. Lehen, grabatu baino lehen, egon gara komentatzen nola, igual etxera juterakoan gaubian, nola Bai. norbaiti esatzen dut zagun, Bidali mezue. Bidali mezua, eta ze bai. garrantzitsua da, eta hor badau sentsazioa nik bintzat eraso sexistari bat edo sentitzen badozu edo jaso badozu, beti egongo dala neskaren bat zu babesten. Eta horrek bela zaitzen hau. Ez, ez garela bakarrik egongo. Ez garela bakarrik egongo, etxera juterakoan norbait pendiente egongo dalako, nahiz eta igual ez ezagutu, ez dakit, egun horretan ezagutu dozu neska bat. Parranda bota dozu berakin, eta etxera zenean badakitzu, are galdetuta eta eskatuta egongo dala. Eta hori... Incluso, etxera bidean, niri pasatet igual bakarrik etxera juten nahi naiz, eta neska bat igual nire gana etorri eta esan, ezertaz zautu gabe, barkatu zurekin ju naiteke? Bai. Ostras, gertu jazu. Bai, eta hori da, adibide Biok zauzia perfektua. bakarrik, bai. Eta nik nire kasuan, oaintxe bertan, uste ez nukela pasako, ez da egoera raro bat nik detektatze detena, emakume hori, osea, uste minimo jungo nintzera galdetzera, barkatu ondo zaude? Gero igual esango dizu baietz eta kriston marroia dauka, baino minimoki uste eiak hartu dugula guztiok klik bat, edo pertsona bat baldin badago pixkat pasata, eta ikusten badezu igual pixkat arrisko nagon daitekeela, ondo zaude, lagunduko izut, pum. Gauza horiek nik ja uste... Radarra hor martxan daukegula. Nire Gero pasaiate ikusten bat, zehazu bai. vulnerable beste goera batzutan, eta behar dezu... Ez que nik gurizengo nauke nire laguntzea horrean Horregatik, banau. horregatik.
nire lagunei pasa, azkenengo festivalaten egon nintzenean, pandemia horretik, neska bat ikusi genuen, komunako filan superpasata eta negarrez. Eta telefonoa gazta, justo gure hurren egon zan, eta galdetu ingontzuen, ze pasten jatzuta, eta egon zan Tinderreko bategaz, berbeta mutile bategaz, eta hemen geratzeko, que la vida de la largas, que ez dakiz zer, eta super moskor egon zan. Eta zan gontzuen, bueno, geratu, guaz, lasai egon, zeian goizeko irurek, eta bakarrik egon festival baten, pilo bat jentegaz. Eta tipa gure zegoen muti horregaz geratu, ez egon ezagutzen esertaz berez, eta gero, super moskor egon. Eta zan gontzuen, lasai, geratu gugaz, gure basu juergan segidu, geratuko gara juergan gure basu, edo gure basu joango gara ja hotelera, lo que sea, eta geratu bier beragaz hobeto. Zeka, nik pentsatzen nuen, on geratuko zara, tipo negaz, tozu ezagutzen, geu ez, ordu honetan, moskor zauz, eta bakarrik zauz, hiri honetan. Bera euskaldun esan, eta egon ginen Gijonen. Osa, ganera bakarrik zauz hemen. Eta, karo, bera momentu horretan esan konstiente. Eta, alkauen zu bestakizu sartu edo sartu, ez da? Zinozu, a ver, no voy a ser la pesada, igual diño, dejadme en paz, nik ingurot gurotena, eta bai, zuk ingurosuna, eta hori eskegi, da batzutan igual larregi sartzen gara, eta, ostia, nik guro libre esan, eta ateratzen zaizu insistitzea, bada espada, ez gehatzeko, bada espada, zinozu, a ver, seguro zauz, eta zan gontzun, bueno, gure basuk telefono emon gontzun, eta gure basuk guaz etorri. Eta kauen guaz etorri zan momentu bet, gero ez, eta gero ja ez dakit zehoztin zeuen. Eta gero nik humore pixka bat jarriko diotoni, bale? Lehen egon gara, eskolatzek bota du lehen kanbeninetan egon gara, egiten en plan. Karo, lagunak esaten dizunean, mezua bidali iristeakoan, eskeni zure timekoa naiz, bale? Bai, bidadiko dizut, loseko geratzen zea, eta gau lagunan plan de, baina ondo zaude, ostia, hurrengo egunean, boatia, barkatu, eske, karo, loseko, ja, imaginatu nun, en plan, karo, ez dut gaizki pentsatuko, ez, baina... Burua zagutzen eta bisatzen dut, ez kezkatu. Eta lehen esan dudana, nik batzutan lehen egiten du labon bade humo abisatu gabe, eta hori ere, nire lagunek... Bateri bintzat abisa berreko, bai. Eta orain ja ikasi detera, bati esan, eta gero esan, 10 minutura esan beste. Eta beste. Txispun. Ustela ezoaz. Ezoaz. Lehen komentatu du, aizpatasuna niretzako bai badala, batzutan, konfiantza emotea gure artean, gizonentzako izen diren lanpostuetan, emakume bat hauenean, akauen epaitu egiten dugu, ez da, pentsetan du ez teuela ingo hainondo. Eta dan hori pastan jaku, ze holan ezi gara, holan ezi gaitxue, eta igual fontanero datortzuetera, eta emakume bada, deskonfias un poco. Eta igual, gure artean, konfiantza emotea, eta ez, begira da on bategaz, ez da, ze guri emakume izen da, paseo baliaku, igual zu badakizu ondoiten dozula zure lana, baina, holan adituten zaitxue egunero, eta kauen zube eukialdozu zure gatazka internoak de, lo voy a hacer mal, tal, eta ganera holan adituten zaitxue, gure artean konfiantza hori emotea. Konfiantza eman, hori garrantzitsua. Bai. Oso ondo. Bai, eta aizue, hementxe goxo gaz, gustora, baina beste berrikuntza bat, astero izango duguna hemen, eta niri ilusio berezia egitea uste, hementxe egotia gurekin kolaboratzaile berri bat, eta asko ezagutuko duzue. Andrea Aramburu. Andrea. Bonos, neska, zer da? Zure abotza bai, Andrea. Eskerrik asko gonbidatzati. Andreak ez dut esan, mikrofonua. Ostras. Lehenengo une da, eta nitzako ere berria da. Mikrofonua. Gaina pizkat urdurin hau, baina. Zuek esan dezuenakin bat inez, eroso gozetitzen naiz espaziontan, eta bida, nire lehenengo aldia da holako zuzeritxetela, baina, bueno, saiatuko naiz zalik eta hobena egiten, eta zuen ondon, eske oso lasi sentitzen naiz egia esan. Aurkeztuko izuet, nire kolaborazioa, bale? Gehien bat, itzengo dut, euskal sortzaile, emakumezko euskal sortzaileek egindako proiektuen ingurun, bale? Gehienak dare oinarrituta, feminismon, berdintasunen, modu jasangarri baten, eta gaur ekarri dizuedan artista, dagoeneko ikusiko zenuten zatikan, gure kamiseta danak die igualak, die berexiart artistanak, bale? Usue berexiartua lonbide daukeu berexiarten atzen, bere Instagrama da abildua berexiart, eta hoi da harremanetako bidea, orduan sartu, kuskutsatu eta guzti hori. Hernaniarra da, eta 2006an ikusentzunezko komunikazioa inzon,
Eta, bueno, geroztio oso sortzaile izan da bea, eta dedikatu da kamisetak itea, belarretako hauek, eta ilustrazioak, eta jumar naiz ilustrazioak atatzen, bale? Bitarten almezu komenta. Belarretako ezer dire, hori impresora... Belarretako batzu dauzke Andreak, bere xiartek pisurik, ez da? egindakoak. Ez pisuik. Oso Gogoratu behar polita dugu, batzuk entzun bakarrik Claro. dutela programa. Claro, Dena claro. gaude jantzita Bai. bere xiarteko kamisetekin. Hoi da, Bai. eta Orain- jungo ga deskribatzen. Olatzen, almezu jun deskribatzen, ze ikusten da. Bueno, lehenengo esan behar Balon du, espera. ez tozu esan olatz, darozula zuk justo kamiseta bat iminten dagoena, ez nago ondo. Ez nago Baina, ondo. geur olatz ondo dago. Bai. Ondo nago, Esan batez ere egia. ama ez kezkatu. Dondetan lasai, dena ondo dago, aurreko astea txarra izan da, baina ondo nago. Bueno, ze Bueno, polita a ver, dien eskribatuko dugu, ilustrazioak, Oso polita dien. Bueno, serigrafia lantzen do kamisetetan, baina batez ere da ilustratzailea, baita ere animazio egiten do, argazkilaria da, artista gutxe da. Eta konturatuko zinetenez, gehien bat, marrazten ditu emakumeek. Eta pixkat galdetu nion honen ingurun, zergatik marrazten ditun bakarrik emakumeek eta guzti hori, eta esan ziten zala erosogo sentitzen dalako, besteik gabe. Eta gero ikusiko ez zuen, beak esandakoa eta gero, funtzio bat ere betetzen dola gizarte nolako gauzak inez. Eta emakumeek marrazteko garaien, identidade edo gorputz ez normatibok marrazten ditu. Horren adibidea da, hau da pixka da, aizpatasunan zentratuta ez da, baina gure kamisetetan edo hor ikusten deun artelana, eta berak azaldu zigun, zehatikan marrazten ditun gorputz ez normatibok. Entzun usue. Gorputz eta identitate ez normatiboak irudikatzea garrantzitsua da, orain arte parametro batzuetan sartuz garen pertsonak bazterrera bideratuak izan garelako, eta gure ikusgarretasuna ukatu zaigulako, eta ikusgarretasun hau berreskuratzea lehentasunezko zerbait iruditzen zait. Zuei zer iruditzen zaizu? Egia da, garrantzitsua da, ez da, emakume ezberdinak erakustea baita, ez? Ez normatibotik Emakumeak ekarritakoak. oso anitzak gara. Anitza gara, eta beti igualez, perfil igualak erakusten die. Justo ikusten ari nintzen, agertzen da irudietako batean emakume buruso hil bat, eta justo oraintxe egon da kriston, Oscar sarietan egon den Bai. movida guztia hau, ez? Bai, txalo, Entzun ez dunarentzako, Will Smithek jozeon, eske justo hemen egon zai, eta egon dira horri buruz hitzketan da berriro entzun dut. Nola izan du Chris txiste... Rock. Aktore komiko ez dakit. Hori, Chris Chris Rock. Rockek Vale. egindako, txiste nahiko grazia Bai, gabeko bai, ez dauka txiste grazia, bat. ez. Eta gainera, nik, zan, txiste hau zan, Will Smithen bikoteak nola izan du? Jada Ez Pinkett. dakit. Hori da. Ja, Pinkett. Bere alopeziari buruzko txiste bat. Osea, bueno, en fin. Zein momentutan. En fin, Hit, baina gero horren errora juten bagera, ze Will Smithek jozun, eta hor daude meloi asko Bai. daitezkenak. Baina, balin bagoaz oinarrira, noiz egingo lukete barre burusoia dan gizonezko batetaz? Osea, ikurritzen zaizue? Zergatik da Ez dago txiste barregarri hori. posiblerik horrez. ke ba. Ez que guk debekatuta deku nagusitea edo tol bat, terrible bat eukitea, buruzo hilesetea, tximurrek eukitea, uleak eukitea, dana deko gu debekatute. Gizonak nagusitu iten diren einan, azten dire ule barik eratzen, eta birrita, eta holako tripita den barazau, eta guai dau. Baina, zuri azten jatzunean tripea eta beste guztia ez zen embarazada? No, tío, tengo Que zu tripa, mantendu ya batzea está. beti gazte eta beti eder, Bai, ez? bai. Da diozu, bueno, Jo, eta hori behitu ez da existitzen. pelikuletan protagonistak, badauz protagonistak, los guapos de la peli, los protas que ligan y tal, 50 urtekoak. Emakume bat 50 urtekoa, jazta izango, protagonista izango da, protagonistaren ama, edo protagonista bada, baina emakume nagusi baten papela iteko. Eta Garrantzitsua ikusgarritasun hori, ez? Claro. Eta ilustrazioetan bada, ondo, edo zein tokitan, ez? Eta ez dela bakarrik nagusi itea gaitik, osea, edo nork euki aldeu, edo zein adinegaz, edo zer geuse, desberdin
zure gorputzegaz konparata, bai, baina beste gorputz bat delako. Eta ikusgarritasunarekin lotuta be bai, zer nolako ikusgarritasuna ematen diegun gorputz hori, eize gero ikusten ditugu betiko estereotipoak, osea, bai, potolita dena, maitemindu egiten da potolituarekin, eta biak hor txokolate, osea, ber mesedes, osea, hombre, protagonismo handiena daukana da potola izatea. Es que, edo lesbiana da, hori da. Orduan eske ja, bale. Hemen ikusten dugu emakume trans bat. Transa da eta jazta, ez dauka trama gehiagorik, bakarrik bere trama da. Bere mundua da trans izatea, ez da? Beran identitatea da, eta baita, beran bizitzan ba eukiko deu, beran reperkusioa ba euki deu, igual nor dan gaur egun, ba, olako gauzek ba badeki, ez da? Ze igual bizitzan ba paloak emontzu ez horregaitik, nor zaran eizeteagaitik. Baina ez da dana, ez ara zu guztie hori. Bai, ba horri lotuta bere xearteko usuek kontatu zigun anekdota gogor /politx bat. Guazen entzute. Behin erakusketa batean emakumez berdinez osatutako ilustrazioak nazkan jarrita, eta hauetako bat emakume gizen bat zan. Eta etorri zitzaidan ikusle bat esanez, marrazkikoa ni naiz, eske guztiz identifikatu sentitzen naiz. Kuriosoa da, bakarrikan antzekotasuna edo gizentasunan zaukala, gainontzeko ezaugarri fisikoek behintzat ez zuten, enun behintzat atzeman antzekotasunik, eta beha gorputz horretan identifikatu sentitu zen, nire ustez doain arte bere gorputzaren antzeko errepresentazio positiborik behintzat ez durako beste esparru publiko batean ikusi zoritxarrez, eta berantzako zerbait berria zalako esperientzia hori ez da. Ba, hoxe esan deuna ez, ikusten duzu pertsona lodi bat, eta sentitzen za identifikatuta bakarrik ezaugarri horrengatik, zatik pertsona lodi bat da, eta ez da haratago, ez da pertsona hile hori bat, da pertsona lodi bat, eta gero ja beste gauza guztik gelditzen die hor aztuta bezala. Eta gero, pixkatxo bat, bere mundu edo kuskusiatu nahi almezue, bakizue, berriz esango eta bildua bere xiart dala bere Instagrama, harremanetan jartzea izango ezue, Instagram bitartez eta guzti hori, eta berak aipatu dizkit erreferentek. Eta baita ere, esan ziten, askotan kanpoa behiratzen dugula erreferente bilagarenen, baina kasu hontan, aipatu izkidanak euskaldunek, eta emakumezkok. Eta horietako batzu die aspi, edo arramazka, edo txakur gorria, ordun. Olako, pixkat gizarten zuen aletxo jarrena almazue, olako gaza politxe jantziz, bera belarritako, dauzko ilustrazio pila bat, platotik eta guzti hori, olarek gure aletxo jartzen dugu eta ikusgarritasuna ematen diegu, mota guztitako gorputzei, izaere, identitatei, eta hori dana. Eta hoxe da, nik gaur erakusteko neukena. Txalo, Andreantzat. Eskerrik asko, Andriu. Andrea, horren arira nik gomendatukot bat. Ze justu egiten dauz ilustrazioak, kamisetak, tote bag, eta holakoak, danatarek egiten deu. Eta deko izena, Borobilaren ertzetik. Instagrama deko. Borobilaren ertzetik, kotiatu zondo. Bai. Bueno, guk, aprobetxatuko dugu podcast batzuk bebai, mentxe promozionatzeko, aizpatasuna hori badalako, eta badaz, ontxe bertan, emakumeek osatutako podcast asko, kirolari gaitun, uluka podcasta ere bai, eskuartean, oso interesgarriak die, beraz, kuskusiatuta entzun eta ikusi. Zurini Hidalgo, mila esker. Eskerrik asko. Pasbia bukatu da. Azkar pasadan, oso azkar pasadan. Hemen jarretuko genuke takatakatakataka. Beti gertatzen zen. Mila esker. Etortzeagatik, plazera ondizi izan da. Eta zuei Lore, eskerrik asko datorren astean geixo. Olatz, eskerrik asko. Eta zuei ere, mila esker, datorren astean gehiago. Agur. Agur. Gaztea.